Eibarko herria, guztiz da noblia, han egiten da lana da, gauza hona eta berri sugaria, egiten da pistola, eskopetaria. Gatxitxa, Republikien proklamazioan kontu hori zelan izan zen? Zuk, ezautu zenduan? Ezautu eten eban, txotxo? Atzo izan balizan moduan gogoratzen jugat, eta 70 urte pasau dituk. Atara izaz kontuak. Amentxe bertan hasi zuan dana, untzaan, abrilan 12an. Egun horretan elezinuak egon zitsuan. Municipalak zitsuan, baina erregia, Alfonso XIII, larri jebilen, eta garbi jeuan elezinuetan republikanuak irabazi ezkero alde inbiako zebala. Eibarren be, bardina pentsatzen genduan, eta geixenok aruz da onutz ibilik inua zen egun guztian. Batzuk propagandia banatzen, beste batzuk maizetan begira, eta danok resultauen zain. Orduan, etxe zan, kandidaturak hartze zituen da gure moroko gaztiak. Kantatzen duan, kandidatura republikano sozialista, da, gentia sartzen da zoian ere, nahiz emanak hartu itxez eskuzen. Kolegizuetan, kolegizu atietan. Tokio batan, serian, alondigan. Orduan alondigia zeuan, da alondiga eskoletan zeuan, zer kolegizua itxaintzitoko batan. Arramuska batzuk pegotezian, azkarra ibultza itxiak eta horrek eusko guztiok. Ja, txarra horiek izan egoten. Zehitze zen, naturalmente, joaten jazen enteratzera, distrito batetik bestera, aberre zenbutan zoia zen elezinuak eta ikusti. Joan ez egala, zer esan ipe, eskerrak eta arte zebela, sozialistak eta republikanoak junto, geixenak garritxe zehala, bestiak, ez zebela, ez zupila zer esanik. Hortxe elezinua zituen da, esatu ben, irazte jugu, Republikia irazte jok eta bestia eta jentia txalian. Ezuan rarua Eibarren eskerrak irabaztia. Izan be, eskertasuna antxinako kontua zuan amen. Osea, orduan ezin geikik egin amen. Hau krisi zegoen dizu eta, ekizetzuk pentsatzen, fabrikantiape, entzundakua dira, fabrikante bat ziberi, gehuleguan lanian lekuan, entzundanago, esaten diak, hau primorri berataken duen biako izi hau, republika karbiako hau. Da, harrek kontrastiak ez emotia biharrak eta krisisak eta zerapa. Ondiokan, lehenko eskerdizuna, bizitu izeban, eskumako gentiabe fiskatipin izeban, kamizo bat etorri biazala. Jairik haundina, jakina, zentro republikanuan eta Casa de Puebluan. Bertako espiluan idazten zituen beste kapitaletako datuak, eta danetan republikanuak zituen nauzi. Gabeko almarrak inguruan ero, kapital hundi batek etxatamiak berdatzen zein zan, Maionisietara zala, pasatzena eta Maionisietara zebela, republikanuak. Orduan, grupo batek, Alfonso Arrieta aurrian ginduala, hori bat muteiek upten ginduan, Casa de Pueblotik eta joaina zen, zera ona frontenera, frontoira, astelerara. Da, han launa ziren, bandakuak, romerala, banda txiki bat, grupo txiki bat, ez zautuk ez zeban soinuarek dantzarako. Romeralean, ni mutiko datek, Romeralean banda municipalian. Romeraleko musikua maiorizia zian banda municipalian zegoazenak. Batzuk ez, baina geixenak banda municipalian ondoren zen. Joaina zen da, hauze bat zendoko eta gentitxi zuen dantzi hori, dantza soinu hori.
beste bat ezaitu dituzu. Geltzizu eben, jentzia ezaitzau, Republika Urratoia, handa, ekizetzau, zera, domera loleaz, gure Marseilesia, gure Internazionala, gure 1 de Maioak, eta kantu revoluzionizio guztio, hino de riegua, eta zian, kantu izquierda guztio, eta zianan, kantu guztiak kantuan, txaloka, aupala bat egin, viva la Republika, gola Republika, eta bat eta bestia, da, nien libertaz, aninduan, ordu lan bat eroin geduan horre koiorreaz, da, bueno, oine dantzanin, ustein duan kalera, guretako, handu bazen mutinetako, Republika kalien zeugan. El día 12 domezia, elezinuak, gero gu bizila zeba antamituan, da eskasepo gaurrian, ano zau jorera bat orduan elezinuak gabaz, denbasa, bat egin izarte. Heldu zuan astelena, ilan 13, eta ez ebez. Erregia ondiokan Madriden. Eneba, ze pasauko etedo. Baina bixamonian etorri zuan benetako jaixa, 14an. Zelan hasi izan dana, etxak izau. Donostia dijetuan rakaizta batek, goizioko 5etan itxuria, Juan de los Toyos konsejalari esan ijetzan, Republikia proklamauta zeuala. Etxak izau honek gaizkia itxuete zeban, errakaiztiak errakaua txartu emon, ala... Zelan edo alan, eguna argitxu aurretik, egaztadi aletxe zabaldu zuan, kalerik kale, etxerik etxe proklamazioan notizia. Are kate jotiak, are gorruak. Goizeko 6etarako eibartar geixenok untzaharako bidian geua zen. Ez natu, Republikia etorri doketa. Da, ni pasio zanaltzen bizin izan, orduan. Da, tejoten etorriago zen, goizeko 6 izio eta, venga, danok untzara, Republikia proklamua eta ala untzara. Pasio San Andresko jente guzti hori orduan gorrizia zia, maiorizia Pasio San Andres, horreitxe egin zen Republikako denporan izena, Pablo Iglesias, calle Pablo Iglesias. Bizperan, nobedadia zola gero, goizeko zeetan, izan meto jokan Republika zeban, ez zeban joka? Hongian utzara dando, utzara. Republika trifo banien. Nik eruen eban bandera txiki bat hemen neukein da. Republikako koloriekin, horratzakin, ipintxa paparrian. Erabilin eban egun guztien. Nire lagun bat epe bai. Nik sortziretarako ipin eban banderia. Sortziretarako, da. Oin diokan ezeuan proklamuta. Eta izo ordutan proklamu zen. Txerdietan, martertietan, baina nik sortziretan, niuntzagan nuan sortziretan ipintxa. Alegre primavera del año 31, contigo ha florecido nuestra libertad, con una rosa roja que nace en la tierra, regada con la sangre de Hernández y Galán. Cantemos españoles, rompamos las cadenas y hagamos que perdure la libertad querida que al fin ha florecido en este mes de abril. República Española, libertad, fraternidad. Jendiak kalian eta kontsejal guztiak udaletxian. Goizeko 7 aurretik batuta jeuan korporazio barrexa. 19 10 sozialista, 8 republikano eta PNV-ko bat. Monarkikuak bapez. 14an, baina gabe guztia kalian ibilitza, hau entzun, bestia rumoriak, bestiana, da ja, junta uzian udaletxea, korporazioa da, eurak lortu eben republika deklarau inbiazala. Ja, itxuria, tori bezaten edo muruan, bateron batez eban jarre proklamauta zeuala, hortizia. Buru, niatxe bizik izan, intabuta daro, papelitza guztia. Txako Sergia zan, atxitxabe bai izan zan. Torrezian intabutu inpadidu, gure itxian dana, inpadidu zebena, guzian,
Guzion, zitxerdi da zazpietan guzaziko zen jentia etortzen da, gero eta gehiago eta konsejalak eta danak eta. Da gero, ez da iberik zazpitxerdia sortziera, gero egungarkitzuta erotan, Angel nerean egia, harek irurte izan egin, zen amabitza urte zen bisok, ezkoen Zentro Agrupación Republicana, hori zegoan, hemen serian, bai, piso guztia zuen, hori erditxagak eta orduan piso guztia zuen. Bai, dordeiero. Da, hanke zegoen banderia abizautetzen zegoen, banderia republikanua hartu eta ekarri zuena. Hora sekartu da, negoan eran bostan zumiak, anaiak, segurik eta jarrik ikerui banderia. Da banderia nuen tamitora. Goizeko 10:00 banderi hori bertan jeuan. Beste inun baino lehenago, Oize zuan eta Eibartarron naixa. Bai, Eibartarrak bizkor urten genduan kalera, baina bizkorregi itxuria. Ekizetzen, pentsaurik, Bilbon eta Donostian eta Danian iguala pasiko zala. Da telefonua bat eta bestea eta Antikaldea eta Barcelona eta Madrid eta Valencia eta alde guztitarek izen telefonoa funtzionatzen, da inun BSB esan pasan. Da, orduan, ekizetzen, telebizio berria bertan zegoen, presente zegoen, da, ekizetzen, pixat burdurtzen. Da, pentsaurik, bihar bada egizen biako zebela. Baina ez duazuna onzan, beste inotik ezeban notifikaziorik, zerik, proklamozanik Republiko itxa, zoze pasu bidaret esan larra pastadaren bat eta, tira, gero beste zertu zidan, da, Bilbon proklamozan da, Madrien beho itxa, en fin, bestela, estudio binean, Ordu larrexak paseu gendua zen. Jateku gabe kontrako estarretxe Juan Jakon bati baino geixa hori, baina azkenian heldu zan konfirmazio ofiziala Barcelona eta Madridetik. Erreiak hankein juan Kartagenatik Londresera, Republikan geua zen. Batiak ositxuan zerok, pasakariok eta konziertok eta kristo guztiok eta aurrera. Arek segit guztetik aurrera, banderak ipini ziren, egon ziren banderak, baina gero bandera republikanua, republikanua eta ofizialmente, bostetatik aurrera bezan zan proklamazioa banderiana, da gero ipintzia zerbat pankarta bat Plaza de Unzaga daun lekuan, Plaza de la Republika ipintzia, horrek egin ziren, lauretatik bosta bitxartean hartu zen, zelan proklamoan Republikia, bai Madrien da bai Barcelona. Da orduan esan ziren, ikurriñok eta pankarteok eta bat eta guztiok, orduan uste zeben zera kalera. Banderia biadan moduan ipini, berba batzuk esan eta plaziari izena aldatu. Alfonso III kendu eta Plaza de la Republika ipini. Untzagia jentez gainezka jeuan. Indalezio janguren, kajoitzu fotografua be, haintxe jeuan erretratuak etaratzen. Bomberuen eskilaria, karri zeben, da kostak golen zarzare gehiatzia. Goraino, sokiakin tiratu eta zatika gehiatzen zen. Da, txalo emazak, jentiak, da, provisional kartoizko moruko zerbat ipini etzen. Zera plaki horrek endu zeben eueku egadizuan nekuan Plaza de la Republika ipini etzen. Ez zelan zekanarek izena, zenak, eltzartzak, azpiazu. Belian da itxa, belia, eskendu ikuen. Kendu ikuen, kendu ikuen, da uekuan ipini ikuen. Kartoizko, zera provisionale, zera, soatuta, gentia. Orduan bai aujixak, orduan bai txaluak, orduan bai danok soratu biharra. Toribio Etxeberriape garbi laga juan, bere libururen batian. Los viejos que habían vitoreado a Prim y conocido la Primera República, que lo sabían, derramaban lágrimas. Los que no éramos viejos todavía, nos embriagábamos respirando el aire de aquellas horas que presentíamos iban a pertenecer a la historia. Los jóvenes no se cansaban de retozar y armar bailes en la plaza, y el bullicio era mayor que en una noche de San Juan. Esaldeko bost eta erditak.
Mateo Careaga, García no sé quién, Astiñetxa, eta lau erosia. Banderia kendu, eta zai ipintzen den gainera. Banduan irakortzen, hasti zan banderia kentzen da. Banduan, eta espetatzea eta banduan bizango zala hori. Pedro Mario Espitxal bandua joten. Horretxe, lau pentsatzeka eta zia da. Guardia Zibilitara, esatera Republikiak zertu dela, eta kuartera gozuan, gazten azalako. Hemos proclamado la República, estamos en el ayuntamiento, da berak gazten azalako, kuartelera bialdu betzaik, joan enbiau gara, porque kuartelian gitxen hiligena zen militardan, barrua sartu. Hori normala. Bilitzen egin, eta bueltu egin, bai, txuia ministerioa zen. Bai, notiziarik ez da, telefonotik aregiliko zian, komandantzia eta tanera, eta nian izango zen, esperar. Caliente primavera del año 31, contigo ha florecido nuestra libertad. Proklamosan Republiki hori, jente guztia, bibak eta txaplok eta txapelo gola eta txamarra bera eta zoratuta egeua zen, plazea bete zegoa zoratuta egeua zen, gure pozak ezakana kaberarik. Orduan, urte inguan, manifestazio bat egon zen, segula ikusi ez dugu manifestazio egon dinetako Ibarren. Bibak eta kantugok eta bat eta bestia, gamari bilduan Ibar guzti hori bultia, orduan horre aginazpini aurrean zubisa zegoen ez da, handik etxein bultia, gero hemen garragotan gola batzuetan da beste batzuetan garragozetatu baina usten dut, orduan egin duela, hemen garragotatik egin duela. Guerda guztia egin Ibarre, kantuan da zarata baten, da ez egezan, mataliako bat ezan, egon ez ege. Danok pozez gainezka, sozialista eta republikano zaharran nageixen bat. Martin Erkiaga, Marcelino Baskaran... Jente asko bat ez. Gazteritza guztia, ez erateko bat ez. Onditza, gezen ketia eta, en fin, askok zei rezuzkunan ayuntamentua. Bueno, askotan, ze mozinio eta ze beste mundu bat zabalduko zala. Egun edarra izan zuen benetan be, baina zuen horra maitzu. Handik egunetara etorri zituen. Guardia Zibila banderia juratzia, muy ejemplar ciudad deklaratzia, Alcalá Zamoran bizitzia. Unibertsitan, orduan unibertsitazioan kartela. Da orduan usan atua, da Guardia Zibileri banderia juratzeko ero, atua edo zuen. Eta handik Republika egin da gerora, igual amaustu nuen erornu zen gutxua, atua bat izan jurando la bandera republicana. Arzalde bate, uste dut arzaldea zela, jaso juen formazioa Guardia Zibila forma duta kuartelan aurrian, banderia jaso eben, eta honoriak egiten zen banderiari. Da, jente asko batu zuen. Da, euren artean, han fotografizen da hori, naho, bigarren ama jenara zeitzen ninduan, hasi ninduana, ni beran bezuetan, urte beteko eta aldamenien dauk Toribio Etxeberria. Entre todas las poblaciones hubo dos que destacaron gloriosamente por su actuación. Una de ellas Jaca, su pueblo y ejército, unidos en un sentimiento patriótico de singular nobleza, hirieron de muerte al poder tiránico de la monarquía. Y la otra, Eibar, que después del fallo político, emitido en el sufragio del 12 de abril, fue la primera en ejecutarlo y en proclamar la República. Por ello, se les concede como especial y máxima distinción el título de muy ejemplar ciudad, dado en Madrid a 29 de abril de 1931. Se pide jugando a la República de la ciudad, muy ejemplar ciudad de Eibar. Ori. Se la veo ahí, Jaca veo ahí.
Importante izan zuen jakeko movimentua. Entia Gardari García Gardari kantatzen joan, por el puente de Jaca pasaba Galán con su batallón, García Hernández gritando ¡Viva la revolución! Oye, kantatzen joan, getxen. Eibarrera, maietzian 3an etorri zituen titulua entregatzera. Marcelino Domingo, Miguel Unamuno, Indalecio Prieto eta Keipo de Llano generala. Hilabete batzuetara, 31ko udan, presidentia bera etorri zuen, Niceto Alcalá Zamora. Berak esandakua be gogoratzen jitsua dondio. Si San Sebastián fue la cuna de la República, en Eibar pasó su infancia. Aquí dijo sus primeras palabras y por tanto nació. Nik ez dut baina nik uste dute eguardixan untzagan egon ginelego berakin. Eguardixan, hemen eguana goxien etorriko zan. Goxian ero, eguardi algera ero, zertuta. Urkuzutik untzagarainok etorri ginen, jentia ontsi esatu dutena manifestazioan. Orduan alpentzau, Alcalá Zamora jore, ontsi zera aznarre ordan moduan izango zen. Hore, Alcalá Zamora ginen. Recibimientua eta, del brazo horatuta da, nik erretratua. Baixo, kalian ziar berakin. Gainera guk republikanoak erregala guntzen pistola bat, estarreko pistolia, grabauta zertuta eta jakinean entorko zen eta fiesta handixen izan. Akoratzen naiz, untzagara jentia hola zen, untzagan ayuntamentu horrian da, kolor polizban gainera dana altxa apurtukatan. Bai, erregalauta garestan bate Madridik, eskundu zianean da. Antxa apurtukatan, pena banek gainean duen zaten, Alcalá Zamora etorri da, kolarra apurtukatan. Bai. Alaxen hasi zuen Eibarren bizi izan dugun sasoirik eta ederrena. Eguneroko bizimodua eixa esan, ez zuen isa ezer aldatu. Baina mundu barri baterako atia zabaldu zalakuan, posan posez pasau gendua zen urrengo hiliak. But tell me, what can I say after I say I'm sorry? What can I do to prove it to you I'm sorry? I didn't mean to ever be mean to you. If I didn't care, I wouldn't feel like I do. I was all wrong, but right or wrong, I don't blame you. Why should I take somebody like you and shame you? I know that I made you cry, and I'm so sorry, dear. But what can I say, dear, after I say I'm sorry? When this court is a brighter blue